Jokin Hurtadonaz, Arrasatekoa, 15 urte ditut, eta iaz Espainiako txapelduna gelditu nintzen 38 kilogramoko azpiko kategorian. 6 urterekin hasi zinen lehiatzen, judoa egiten, baina etxean inongo referentziarik eduki barik. Nolatan aukera hori, Jokin? Ni hasi nintzen judoa 6 urtekin, eta egia da ez nintzela hasi denok hasten dien moduan kiroldegian apuntauta edo. Ni hasiera baten jangelan gelditzen nintzen bazkaltzen, eta egun baten ailegatu zaion nire amari korreo elektroniko batez robotika edo judoa itxeko aukera zauela, eta ni aukeratu nauen judoa itxia, eta hortik aurrera jarraitu indot judoa itxen. Horren aputxo bat ezustian, ez da? Eskolako ordu librian zer egin, eta robotika pentsa zuen ez ez? Bai. Eta judoekin hasi zinen, ez da? Hori da. Futbola eta pelotakin bateratu izan dozu, baina jauza momentu bat pelota utzi beharra izan zebela eta gogorra izan zen, Jokin. Bai, hasi nintzen judo, futbola eta eskupilota egiten, baina jagozan ja momentu bat akademikoki exigitzen zena bai pisu handiagoa zaukala, eta denbora ez naukan, orduan pilotatik askatu nintzen, eta judon eta futbolan jarraitza aukeratu nauen, eta bizitzan hartzen diren aukerak, dezizioak. Ondiokan be jarraitzen duzu, futbola eta judoa bateratzen, Bai. Samurra da? Bai, ez da erresa, egia esan da. Ez da erresa judo eta futbola egitea, zeren eta askotan, asteburu askotan judoa eta futboleko lehiaketa daukot, eta aukeratu biot edo judoa edo futbola egitea, eta askotan ez da erresa, baina, erabakiak hartzen dira, eta gutxinaka aurrera zoaz. Damutu zara, pelota alaga izanaz? Ez. Alebinetan hasi zinen konpetitzen, lehiaketetan, eta enbaitzak politia lortu dituzu, Gipuzkoako txapeldun izan zara, Euskadiko txapeldun izan zara, igaz Espainiako txapeldun, esan gura dut, zeo zer badau? Hori dirudi ez da. Bai, hasiera baten hasi nintzen alebin moduan Gipuzkoa Euskadin lehiatzen, lehenengo emaitzak ailegatu ziren, eta orain arte jarraitu hotela lehiatzen, eta esan dozun moduan Euskadiko txapelduna gelditu nintzen infantil bigarren urtean. Gero ja Espainiako lehiaketa heldu zen. Espainiako txapelketara joan zinen apurtxo bat probatzera, jakin barik zerekin topo ingo zeben, eta ara, Jokin be txapeldun. Zela gogoratzen duzu? Esperientzia polita ez, azkenian izan zen nire lehenengo urtea bota nintzena piztinara, ni ez nekien zegoen ze aurkari, ez nekien maila horreko aurkariak eta nola funtzionatzen zaion lehiaketa maila horretan. Eta hasiera batean hasi ginen Kopa Espainia batzuk egiten, hor ikusten hauen zegoen maila, eta lehenengo Kopa Espainian aurkeztu nintzenean, bigarren gelditu nintzen. Eta hor ikusi nauen igual mailan naukala, segitu nituen Kopa Espainia guztiak egiten, eta gero ja Espainiako lehiaketa heldu zen, eta badakizuen moduan lehenengo gelditu nintzen, esperientzia polita, hor jabanekien zerbait aurkariak, eta lehiatu nauen maila horretan, baina bai, esperientzia polita. Eta diferentzia ondisa dago, Gipuzkoa mailan eta Euskadi mailan konpetidu edo Espainia maila saltoin, maila asko aldatzen da? Bai, hor kalitate saltu bat dago, azkenian autonomikoki lehiatzia federau eta kirolari gutxi hau daz, eta gero Espainia mailan ja lehiatzean jende gehiago dau, beste tokiko eta hainbat lekutan entrenatzen dutenak, eta bai. Lehiakorra zarela esan duzu, baina eraberian, txapelketen aurrian, bilurra eta ansiedade puntua edukitzen duzuela, eta horrek ez dira bateragarriak. Baina lortu duzu, horri danak kudeatzia. Bai, ni hasiera batean guztiz beldurtuta nauen lehiatzeaz,
hasiera batean naukan lehiaketa baten hasieran negarrez nauen, mareauta ezin egon. Bai, ezin egon horretan. Baina egon zen lehiaketa bat, inpas bat sortu zauena nire karreran. Eta izan zen Salaueko lehiaketa. Hor ikasi nauen nire emozioak kudeatzen eta lehiatzera beldurren galdu nauen. Eta hortik aurrera lehiatzen jarraitu dut, baina emozio kudeaketa hobeago batekin. Eta ulertzen dut, lasaitasun horrek laguntzen dutzula, borrokaldixak, hobeto planteatzen, hobeto egiten, ez? Bai, ze azkenian presiorik gabe borrokaldia itxean askoz ere eta judoa kalitate handiago batekin egiten duzu. Ze zure alderdi guztietan hobiagoa itxen zara, presioaz daukozunean. Baina presio bat beti existitzen da, eta nerviosismo parte hori beti badau lehiatzeko orduan, baina hor sartzen da zu kudeatzeko... Nik esango nire gainera, adrenalina puntu bat egotia beti dela importantia, ez? Bai, adrenalina azkenian lehiaketaren eta borrokaldiaren parte da, eta behin borrokaldia hasita ez dau nerviosismorik, ez dau ezer bakarrik dago adrenalina, zu beste aurkari baten kontra, bebai zu irabazi nahi zaituenak. Nolako judoka da Jokin Hurtado? Ze ezaugarri dituzu? Ni teknikoki ona definitzen naz, gero mentalki baita ere, baina hortaz aparte oso disiplinatua naz eta oso lehiakoa. Gerriko marroi ikusten dutzugu, beltza betorriko da ez dago zalantzarik, eta hor bide lagun eukiko duzu Jare Urrutia. Laguna baino gehiago, ez da? Bai. Azkenian txikitatik berakin entrenau dut. Eta uda eta gero saiatuko gara zinturoi beltza ateratzen, horretarako egin behar da kata bat, ez da lehiaketa bat, baizik eta kata bat, eta hor ebaluatzen da teknikak egiteko manejoa eta nola arduratzen zara teknikak egiteko, eta ea nola doan ez, azkenean esperientzia polita izango da Jarekin txikitako lagun batekin eta judoan zehar prozesuan batera joan garen lagun batekin zinturoi beltza ateratzen. Ulertzen dut, Jare, hemen entrenamendu lagun bat baino gehiago dela, ez? Bai, lagunik onena. Hortaz alde judotik aparte baita klasean batera gaz, lagun bezala baita oso ondo eramaten gara, eta txarto dagoenian laguntzen diot, nirekin berdina, bata bestearekin gaude. Zer ramuten dutzu judoak? Zatera importantia zuretzako judoa egitea, Jokin? Emaitze zaratago ikasketa bat ematen dizulako zure bizitzarako, hemen judoan hartzen dituzun konpromesuen gatik, eta hemen hartzen den disiplina gero bizitzarako baita baliagarria delako eta honek eramaten diruen balore guztiak. 15 urte dakotzu, ibilaldi luzia ez dago inongo zalantzarik, baina badakotzu, begiz jota hor epe ertain motz batera erronka bereziren bat? Hurrengo urtean hasiko gara berriz lehiatzen Espainia mailan, eta momentuz aldudan eta hoben lehiatzea Kopa Espainietan, eta ikusiko ea European Cup bateran goazen edo ez, hori ja ikusteko dau. Baina momentuz pausuz, hori da, momentuz pausuz, eta momentuz segi disfrutatzen, ze hori da importantien, ez da? Disfrutatzea. Bai, kirola ez oso disfrutatzen alde batera. Ez da merezi? Ez da merezi, ez. Beti disfruta hoin bida kirolataz, edo hori da ni behintzat pentsatzen dudana, eta ja disfrutatzen usten duzu denean, ja nire ustez akabo, ze
hau disfrutatzeaz doa, emaitzak ateratzea ja beste... Bai, esango dut, disfrutatzen lagatzen danean, emaitzak bai, baina disfruterik ez baldin badago ez dago zentzurik, ez? Hori da. Bueno, zuzek disfrutatzen, emaitzak etorriko dira ez dago dudarik, eskerrik asko eta sorte on.